Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Eta gaur beti bezala gurekin daukagu Fernando Amustegi, arratsaldeon, eta Oskar Estanga. Arratsaldeon. Bueno, eta gure gonbidatua gaur oso berezia Patxi Zabaleta. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eskerrik asko. Zelan arratsaldea ondo? Ondo, bai. Ondo? Prest zaude gurekin egoteko? Prest nago, entzuteko eta erantzuteko aldudan guz. Gure bai, ongi etorri. Eta bueno, guazen Amaiarekin, ea ze gauza kontatzen digun. Arratsaldeon lagun Sudurgorriok, zer modu zaudete? Gaurkoan ere gai pila prestatu dizkizuet. Izan ere oso aste mugitua izan da eta albiste asko izan ditugu. Nola ez, Donald Trumpek eta Kim Jong-ek Singapurren egin duten bilera historikoarekin hasiko gara, eta ondoren Alain Robert Spiderman izenez ezaguna den eskalatzailea hitz egingo dugu. Estatuko gaiei dagokionez, Junqueras eta Romevaren kartzelako irudiak aipatuko ditugu. Osakidetzaren lan eskaintza publikoan izandako irregulartasunen inguruan ere hitz egingo dugu, eta gero Nafarroako gertaerei helduko diegu. Pornografia, 1978ko San Ferminetako biktimak eta EH Bilduk salatu dituen mehatxuak izango ditugularik hizpide. Eta gaurko saioan ere, Maxim Huerta aipatu beharrean gaude, albiste izan baita berriro. Kirolean berriz, Athletic Kluba eta Julen Lopetegi izango ditugu protagonista. Eta amaitzeko, bitxikerien eta asteko irudiaren tartea izango dugu. Eskerrik asko, Amaia, zenbat gai, ezta? Beti bezala, zenbat lan, ez? Eta gaietan txorakeri gutxi, askotan txorakeri gutxi. Gauza asko, oso serioak dira, ezta? Hala ere, batenak badu bere bueltatxoa, ez? Izan dezake, eta ea. Bai, gai bakoitzak izaten du beti bere azpiko mezua, esate baterako Kim eta Trump. Aztertzen hasten baldin bagera izango genuke irri egiteko, beldur izateko eta nazka sentitzeko ere arrazoia. Eta denetarik, ez? Arrazoia. Kim eta Trump ematen dute, ez? Famili bat, ez? Ematen du marrazki bizidunen zela bat, ez? Personaia bat. Personai bi, ez? Anaiak bezala, zipizante, ez? Bai, gainera bilak, ez? Abertzen den protagonista, ez? Trumpek jarri dio baldintza bezala, eta horrekin mendebalde guztiaren izenean mintzatzen dela ematen du, alde batera utzi behar duela bere azterketa nuklearrak eta horregiten ari den guzia. Baina azpi-azpian galdetu beharrekoa da, ia gehiago fidatzen ote geran Trumpez eta Trump bezalako ez, Kim horretaz eta horrela baino, zer seguruago dago mundua arrisku guzti horien kontrola Trump bezalakoen eskuetan dagoela? Erantzuna, elkarrizketa eta gero. Egon da. Hortia erantzunik badaukagun, ez da? Erantzunetako bat. Aber aldugu. Ni nerea badut, baina oraingoz naizta biztan gelditu den, bizta xamarrean ez du jarraituko. Ni negoen berari entzuten, baina txundituta. Orduan horregatik ja, galduta dana egiten zara. Guazen, hain gauza asko daukasun kontatzeko guri, okeraz panago, apaiza izan zinen eta... Ez, apaiz gaia. Apaiz gaia, hori, apaiz gaia izan zinen, eta... Iritsi nintzen, kantazarra dion bezala, estudiante tunante izateraino. Horrela ziren. Gradu gorena. Gero, gaitasuna galdu zenuen, ez? Eta gero... Ikasketa erlijiosoak utzi egin zenuen, ez? Filosofiaraino iritsi nintzen, teologian ez nintzen aritu, teologia da, Elizeko ikaskuntza, Elizari dagokiona, fedeari dagokiona, filosofia berriz, berez mundu zibilean, ikasketa zibilean, eta horrela. Gero gainera, han seminarioan egindako ikasketak baliatu nituen, baita ere ateratzeko filosofiako lizentziatura. Filosofiako lizentziatura duan. Eta egin nuen tesis txiki bat, euskal hitz bateri buruz. Baina esaten baldin badut tesisa ere latinez zela. Dena latinez idatzi zenuen? Latinez idatzia, bai. Eta titulua ez, hitz bat? Hitz hori da dena.
bere Dena. hitza, dena. Eta horren edukia dago gero literaturan isuri dut, novela baten izena da, Badena dena da. Badena dena da, hori da... Horrekin esaten duzu dena. Hori da. Edo badena, barruan esaten da zergatik hori, badena izaten ari da. Badena dena izaten ari da. Bai, horren mamia da, filosofian esaten denean, latinez ens dena, griegoz toon dena, eta frantsesez lettre eta gero espainolez el ser den hori, euskaraz itzuli izan du da izakia. Baina berez itzulpen zuzena eginez gero izango litzake badena. Izan badena. Badena hori da, badena dena da. Eta horrekin hasi nintzen hizkuntzari buruz, Sokratesen aurreko presokratikoak deitzen direneko haien hizkuntza aztertzen. Heraklito, Parmenides delakoak, hori da tesia. Opa, hasiera, horrela hasizkero noraino iritsi gaitezke. Badu hitzjokoaren zati bat badu, horregatikan, badu ez da bakarrik gogoeta. Hitzjokoak asko gustatzen zaizu, ezta? Bai, ez da bakarrik gogoeta, da baita ere halako jokua, hitzjokuak baita ere. Hitzjokoa baina hori oso esanguratsua da, ez? Badena edo izaten edo kontzeptualki ere, sortzen hasten da, orduan bada zerbait, badena eta ez dena, filosofiako hasieratan, horiek biak izaten dira konparaketa, ez dena izatera iritsi daiteke, eta badenak izatez utz dezake, eta badena non bukatzen da, badena dena da, esaten dut nik hitz joku hori eginez, eta horrekin idatzi nuen bere garaian, trilogia bat, lehendabiziko novelak izena du Ukoreka. Ukoreka. Bai, Ukoreka da orekaren ukoa. Eta bigarrenak izena du badena dena da. Eta hirugarrenak izena du arian ari. Dira novela luzeak, dira 200 orrialdekoa bakoitza. Eta izen hori eman nion hitz joko hori erabiliz eta hitz joko horren oroimenez eta baita ere hitz joko hori gero barruan askotan. Fernandok irakurri zituela uste dut. Bai, baina aspaldi, dola 20 urte edo. Edo gehiago. Etxean ditut. Zeinen zarrak edan, Bueno, zarrak trapoa dira, ez? Hala ere, nik... Badena dena da. Lehengora bultzatuz, ez? Filosofian... Az gaitezke, baina akitu ez dakit. Ez daukagu denbora askorik filosofatzeko. Apaiz gaia izan zinela, eta, ez zinen apaiztu edo. Baina pulpitoa gustatu zaizun, Inoiz dagutu zara? Joan izanaz seminariora. Ez, joan nintzen 11 urterekin, atera nintzen 19 urterekin, eta nire borondatez joan nintzen, eta nire borondatez atera nintzen. Alegian, zalantzak ateratzeko, eta asmoak, eta hori guzia, 6, 7, 18 urte horietan banituen, baina erabaki nuen ateratzea 19 urterekin. Eta gero, sartu nintzen unibertsitatean, ibili nintzen ikastolen mugimenduan, eta egin nuen zuzenbidea baita ere, eta 3 lizentziatura dauzkat. Bat zuzenbidean, eta abogadoa naiz, eta hortatik bizitu naiz. Abokatua zara, ezta? Gustukoa duzu? Bai, berriro ere jaioko banintzake, seguru aski sufrituko nuke abokatua izanez. Gero, filosofia egin nuen, horrek balio izan du dit, nire gogoetak egiteko, eta nire ikuspegiak izateko, eta 3. lizentziatura da Melillan eskuratutakoa soldaduzka egin nuenean. Eta esaigu horren balioa, hori zertarako balio izan dizu. Horrek balio izan du dit asko, enbidia izateko soldaduzka egin ez duzuen hori. Hori ona izan. Beraz, badakizu ez dugula egin, ez? Aurpegian ikusten zego. Horre, zuzen bidea, baina beti ez duzu bide zuzena erabili, ez? Ez. Saiatu nintzen bilatzen aitzakiren bat, eta horrela, baina ezinezkoa zen, eta gainera bi anai gera, eta biak batean egin genuen nik atzeratu nuelako 2 urte soldaduzka egitea,
tokatu zitzaigun berari Zeutan eta neri Melillan, eta holaxe egon du ginen. Gelditzeko ongik behin. Bai. Hori esaten zidan orduan ere aluren batek, bai. Eta politikan ere, bueno, zenbat, Aralarren egon ziren, lehendakari... Bueno, eta Aralar baina asko zer lehenagotik, ni zarra naiz, Bai, politikan daukazu... 61 urte daukat. 61, bueno, gaztea. 61 urte daukat, bete berria. Oraindik gaztea. Bai. Eta nola izango definituko... naizen gazteena. Nola definituko zenituzke politikari eskindutako urte Nik guzti horiek? politikan hasi nintzen, begirazazu Frankoren garaietan, EAS izeneko partiduan, Eusko Alderdi Sozialista. 1979, 1970, 1971, EAS, HAS iparraldeko alderdiarekin elkartu, eta sortu zen EHAS. Gero, EHAS hori zegoen iparraldean eta hegoaldean. Ideologia berdina, bi estrategia ezberdinat, bueno, ez naiz zabalduko, eta bere aldizkariak izena zuen erkide, militante. Eta EHAS gero bihurtu zen JASI. Eta JASin ere izan du genituen, eta JASin izan du genituen gure eztabaidak, ezker abertzaleko eztabaidak oso aspaldikoak dira, oso luzeak dira. Eta 77ko hauteskundeetan parte hartu, ala ez hartu, Txibertako elkarrizketak, hainbeste esaten direnak, Sokoako elkarrizketak, aipatzen ez direnak. Txibertan alde egin zuten Euskaldun alderdien bilkuratik, Eusko Alderdi Jeltzaileak, PNV-ek, ESB-ek, Euskal Sozialisten Biltzarrak eta baita ere ANV-ek, orduko ANV-ek. Eta gero Sokoan alde egin zuen Euskadiko Ezkerrak. Eta gelditu ginen bakarrik, aurkeztu gabe, jasikoak. Eta gero sortu zen Herri Batasuna. Urte hortan bertan sortu zen Herri Batasuna. Eta han nengoen Herri Batasuna Iruñean sortu zen, Iruñean sortu genuen. Eta Herri Batasunan ibili nintzeni, Herri Batasuna bukatu zen arte azkenean, izan duzenean, tartea oso luzea da, baina ezagunagoa da, 1989 urte horietan Batasuna eztabaida, eta hortikan sortu zen gero Aralar, eta sortu zen Batasuna, horreraino ibili nintzen Herri Batasuna. Egia da, azkeneko aldian aurkeztu ginela Euskal Herritarrok izenarekin, baina Euskal Herritarrok zen izena ilegalizatu zuten Herri Batasuna, eta aurkeztu ginen Euskal Herritarrok bezala. 3 aldiz Iruñeko udaletxera, eta 4 aldiz parlamentura. Eta udaletxean egin dituen 10 urte, legealdi batean azkenekoan, Aralar sortuta, 2 urteren burura dimititu nuelako. Eta parlamentuan egin ditut, urte gehiago, Herri Batasuna bezala, Aralar bezala eta Nafarroa bai bezala. Eta bizitza guztia, ez? Bizitza guztia, eta horregatik orain ez daukat kargurik. Abokatua, politikaria eta idazlea, hasi zinen bai? Bai. Baina idazlea oso aspaldi baita ere. Baina idazlea, irakurleek uste dutenez ez zain ona. Zeren eta ez dut asko saldu izan dut, ezin. Oso zaila da, ez? Udaletxean badira liburu horiek. Oso zaila izaten da. Lehendabiziko liburua begirazazu noizkoa den. 1972. Urjaio baino lehena. Zorion baten zainak izena du, eta da poema liburu bat, olerki liburu bat, eta liburu hori Etor argitaletxean, orain ere bada, gutxiago. Nongoa da, Etor? Etor zen jesuitena. Etor zen, euskeraz liburuak egiten hasi zen editorial bat zen El Mensajero, eta kate hortakoa, eta horiek argitaratu zidaten, zorion baten zainak. Eta liburu hori egin zidan, sekuestratu top Tribunal de Orden Publikoko. Top zelako? Ez zian zorion horren zainak nahi zituen moztu. Tribunal de Orden Publiko, top, TOP, horrekatik deitzen zitzen Audientzia Nazionalaren aurrekaria. Interrogatu ninduten, baina epaiketara ez nintzen iritsi, eta hain zuzen ere,
orduantxe joan behar nuen soldaduskara, beldur hori pasatu nuen, eta sekulan ez zidaten esan altxatu zenik sekuestro hori. Uste dut horrela galditu zela, besterik gabe, eta nik ere ez nuen gehiago harakatu nahi izan du. Hori, zorion baten zainak. Imaginatu nahi du galdera, ez? Zer da zoriona hori? Zer da garai hartan, nola zoriona? Nola aldarrika dezakezu? Eta oraindik zain gelditzen duzu, zain egiten duzu, Eta ez? zure liburu gustukoena, zein da? Zuk idatzi duzun liburu? Bueno, nire liburu zailenak dira zalantzarik gabe trilogia hori. Esan komentatu Bai, duzuna, ez? Ukoreka badena dena da Tarianari, dira 3 liburu, 3 eleberri, 3 novela. Bakoitzak ditu 400 orrialde letra ez haundian, letra txiki samarrean. Lodikoteak dira beraz. Eta trilogia bat egiten duzunean, hori ez du mundu guziak horrela pentsatzen, baina trilogia bat egiten duzunean nire ustez, egin behar duzu, 3 egiten dituzun liburu horien artean, halako harreman bat, ezurdura xume bat izan behar dute. Baina aldi berean, liburu bakoitzak izan behar du bere buruaren jabe, esate baterako, bigarren novela irakurtzen duenak ez du faltan bota behar lehendabizikoa, eta ez du 3. premiarik izan behar bukaeran. Hori ez da erresa izaten, Eta orain egiten dira, trilogia bat da, eta 3. ez du zer ikusirik lehendabizikoarekin. Nire trilogia horretan, protagonista lehendabizikoan da mutiko gazte bat, bigarrenen da mutil gazte bat, lehendabizikoa da 1918 urte horietakoa, bigarrena da 1936koa, dena da, esan dugun hori da, gerraren hasierakoa. Orduan ja, mutila da, mutil gaztea da, soldaduskara daitzen dutena. Eta joaten ez dena eta anarkista bata. Eta 3. da, persona heldu bat, 59 urtekoa, eta 3. Arianari garatzen da 1959an, eta sortzen den urtean, Frankoren kontrako azkeneko gerrilleroa Juanin hiltzen duten urtean, eta Habanan Fidel Castro sartzen den urtean. Oso interesgarria. Ja, giroagatik bakarri, ja, gara... Patxi, eta Bai, amaitz... hori dena esan ondoren, alere ez ziren nik nahi aina saldu. Ez zegoen hori bezalako marketingik edo... Eta amaitzeko badaukazu filosofia, esaldiren bat, zure bizitzako filosofia bezala hartuta daukasun esaldiren bat? Esaldi bat, egia esan gogoetak, bai, baina nire bizitza labur biltzeko pensatutakorik ez daukat. Horrendik ez naiz hasi hortan. Memoriak egiten ere ez naiz hasi. Norbaitek galdetu izan dut. Ez daukazu horrela... Herri batasunaren sorreran, aralarren sorreran, ez dakizaren bukaeran, badakizaren bukaeran. Gauza gehiagin daukazu, ez? Ez, zergatik ez dituzu memoriak egiten da. Memoriak egiten dituzte, beste gauza gehiago egingo ez dituztenak, eta nik oraindikan salsa batzuk egin nahi ditut. Hori. Gainera hor, trilogia ez, hor igual. 3 esaldi beharko genuke. Eta nik uste esaldia gelditu zaigula, badena dena da. Hori da, horrekin geldituko gara. Maia, guazen ba zurekin, eta ea zer kontatzen diguzun, munduari buruz. Mundu zabaleko albiste batekin hasiko gara. Singapurren, Donald Trump eta Kim Jong-ek bilera historikoa egin baitute. Historikoa, nik ez dakit, ez nengoena, baina histerikoa ere izanen zen, bilera intzinetik igual, kamaretan igual ez, baina... Historikoa, denak izaten dira historikoak, ez? Zenbat bilera historiko egiten dira astean, ez dakit ze puntutaraino... Eta igual hori emaitza ikusita gero ere esan beharko zen, ez? Historikoa izan den edo, ez? Emaitza ikusiko ote dugu. Sentitu igual. Luze joango da, uste dut, ez? Beti ere badu, niri eman dit ere pena pixka bat, esate baterako Ipar Koreako erregimen, defenda ezina da, momentu honetan, ez daiteke zerren eredu bezala jarri, hori garbi dago, baina da komunismoaren sistemako gelditzen diren azkeneko aztarnetako bat. Zeren eta
hor dago, Kubaren kasua, ez gara hortan luzatuko, zeren eta egin beharko genuke, hor dago Txinaren kasua, esaten dute oraindikan ere, alderdi komunistak agintzen duela, baina alderdi komunista hori ez da helburu bezala gizaki guztien berdintasuna daukena, baizik beste tresna ikaragarri bat, oso alsua, seguru aski munduan diren tresnarik alsuenetakoa, baina beste gauza bat. Orduan, horren guztiaren aurrean, pixka bat txundituta gelditzen da, zeren eta beste alde batetik kapitalismoak dituen tresnak eta tresneria bera ere oso funtsik gabeak, oinarririk gabeak, gezurretan oinarrituak, izugarri horrela dira, eta Trump baten, sistema horietako baten, ez dut esango ezurdura, ez delako, beziken aparra, han gainean da bilen aparra. Eta beste sistema horren azkeneko aztarna horietako baten baita ere, halako aparra elkartu dira, penagarria ere bada. Nik uste dut, hemendikan 100 urtera hori, aztertzen baldin badute, esango dut hemen, bi sistemaren, bi ordezkari barregarri, bai bat eta bestea baita ere, barregarriak direlako, personalki miseriaz betetakoak, gogoan izan behar da ere Kim horrek egin dituenak, bere senideekin, eta bat eta beste, bat garbitu zuen, bestea ez dakiz zer. Luzea da, eta horrein guazen, Europara orduan, Bai. Alain Robert, Frantziako Spiderman bezala ezaguna dena, Koreako eraikin handiena eskalatzen ari zela atxilotu dute 75. solairuan. Mekatxiz. Korea, Ipar Korea edo Ego Korea edo... Ego Koreako izanen. Ego Korea. Zeulen, ez? Imaginatzen ari nintzen, Kim Jong-un eta Donald Trump Spidermanen gibiletik. Eta lehioti begira, ez? Eraikinean, atxilotu! Zato edo bomba nuklearra botako izut. Adrenalina handia, ez? Eta orain ja serio, eta nork atxilotu du, ez? Hola, igeten nahi bali mazen. Helikopteros. Bera bezala zebilen norbaitek, ez? Bera bezala. Barruan zeuden zain, ez? Edo barrutik, edo helikopterotik behar du. Barrutik zaintzen zeuden, Kuriosoa da, ze alturatan, ez? Pasatzen bada 60 gora, ez pasatu 60 gora, eta ez, 75 arte itxoin zuten, eta agian hori gero gelditu. Utzi behar zuten bukatzea, ez? Diktadura bukatzen zen 75, ez? Hortik gora jazen ja demokrazia, ez? 60 parlamentuak. Bueno, ze afizio kuriosoa, ez? Zuen gustatzen zaizue? Horrelako gauzak egitea? Ni 30 gora ja mareatzen naiz. Adrenalina puntua pixka bat, ez igual gehiagi, ez? Gure herrien 3 pisu baino gehiago ez daude baimenduak. Gero kuriosoa da, nola ez dituen baimenak eskatzen, edo nola, edo agian hori karnetean edukiko du hori. Horrek ere adrenalina puntua bai, igual igoko dio. Nik uste baimenak eskatuz gero badaki ezezko izanen dela, ez? Eta bazpa ez eskatu. Ematen du kasu. Orain dela denbora gutxi, Frantzian, nik uste dut, Frantziako nazionalitatea, eman zioten, kanpotik igo eta ume bat salbatu zuen eta Senegaldar bat, beltza zen, bai. Eta eman zioten, eta hori berriz txalotua izan du zen, eta horrela. Eta kasu enten frantziar bat, Bai, frantziar bat. Merituen kontua komplikatua da. Amaia, konta, urrengoa. Osakidetzaren lan eskaintza publikoan izandako irregulartasunak argitzeko eskatu dio oposizioak Darponi. Laukote, ez zarete filtrazioen atzean zuek egongo? Zer da, filtrazioak daude? Filtrazioa platea. Itxustuzak. Beti oposizioan egotera kondenatu izan dituzte eta beti oposaketetan. Baina egia filtratzea eta ongi filtratzea eta zintzotasunez filtratzea zeregin bat da. Eta gainera nire ustez, bete behar bat, nik askotan, oposizioaren zeregina izaten da, agintean daudenak jakitera eman nahi ez dituzten gauzak, jakitera ematea. Azkenean epailea beti da herria edo herritargoa. Eta herritarrek gauzak eta egiak jakitea
hori beharrezkoa da. Nik uste dut gainera, orain, kaleratzen ari den, izan zen ari diren oposaketa hauetan, bueno, lehenik eta behin esan behar da, oposaketa horietan, espainola, erdera, espainiera obligatorioa da. Eta oso ongi dago espainiera obligatorioa izatea. Baina hain ongi egongo litzateke euskara obligatorioa izatea ere. Eta ez da obligatorioa, eta ez da bete beharra, eta hori Euskal Erkidego Autonomoko gobernuaren gabezia bat da salatu beharrekoa. Hori esan ondoren, nik uste dut hor gertatzen dena sistemikoa dela. Hori beti egin izan du da, beti egiten da, eta esango dut gainera zergatik nire ustez. Osasungintzan, eunetatik berrogeita emezortzi, edolako zerbait, berrogeita emezortzi, interinoak dira. Hoiek fijo egin nahi dutenean, horrelako oposaketa batetik pasatu behar izaten dute. Eta hoiei laguntzeko barreiatzen dira horrelako informazioak, baina ez dira hor gelditzen, zeren barreiatzea informazio bat erresa da, baina gero muga jartzea barreiapen horreri oso zaila, eta beti izaten dira kalteatuak. Baina hori sistemikoa da, beti egin da, eta zoritxarrez horrela segitzen duten bitartean beti egingo da. Eta argi dago, irregulartasuna osasunarentzako ez dela ona, ez? Osasuna behar du bere... Hoi, oreka dela, ez? Orekaren ukoa. Bai, orduan, Nafarroko gertaerekin jarraituz, 1978ko Sanferminetako biktimak aitortzeko lehen ekitaldia egin dute erakundeek. Bazen ordu, ez? Ba, bai. 40 urte. Egia esan, bueno, egin dira, ez da, errekonozimentuak, baina hori udaletik egitea, badu erakundek egitea, badu garrantzia handia. Egia esan, lehengo legealdietan, azkeneko legealdi hauetan ere, Germanen familiakoak eta Barandiaranen familiakoak, ez eren Barandiaran, ez zuten hemen hil, baina hemengo hilketaren ondorioa izan duzen, eta horiek hartatuak izan du ziren parlamentuan eta gutxienez entzun egin zitzaien da hori guzia. Baina oraindik lotsagarriena dena eta aitorpenaz aruntzago dagoena da, isilpean desklasifikatu gabe daude 78ko dokumentu ofizialak. Alegia, nork eman zuen baimena, nork eman zuen agindua, nola erantzun zitzaion agindu horreri edo baimen horreri indar armatuen aldetik. Hori guzia desklasifikatu gabe dago, eta beraz erantzule nagusia estaduak eta estaduko indar armatuak, ez udaletxekoak, kasu honetan, esate baterako, polizia forala orduan gauza nimino bat zen, duen jenderik ere, haundienak ziren estaduko poliziak, grisak, ez da? Grisak eta sekretak, zeren orduan ziren bi erakunde bezala, orain dira bat. Eta Guardia Zibilak, baina Guardia Zibilak hirian ez ziren orduan ibiltzen orain dikan. Eta gero municipalak. Baina municipalen kasua hori harakatu zen osotara. Baina poliziarena oraindikan isilpean gordea dauka estaduak. Zergatik? Ez dago arrazoirik. Esan baldin badute lotsarengatik, hirugarrenen, hori horrela dagoen bitartean, estadua erruduna da. Baina hor, badaude ez, gu behar da garaioi ez gero ezagutu, audio batzuk ere ez, entzuten da, behar da izenik ez dugu erranen, baina hor dago ez, estatuak saritutako pertsona ezagun eta eski goiti gandako bat ez, eta horiek hor daude ez. Baina azkenean dauzkagun dokumentuak dira grabaketa horiek. Eta hori izaten da bakarrik gauza txiki bat nork eman zuen nondik zetorren da hori dena dago desklasifikatu gabe. Bai, eta grabaketa oso polita badira. Ni 1979an sartu nintzen lehendabizi zinegotzi bezala Iruñeko udaletxean. Zuek orduan zenbat urte zen ituzten?
Ni 75-koa naiz. Biteko. Erran dugu adina. Ni 79an adina eman zezaten, ez? Ez dute nahi esan. Orain arte programa batzuk urrengoan esango dute. Atera zaigu eskapateia gure sekretu. Guazera maia, ber, zurekin. EH Bilduk salaketa jarri du Asiron eta Peralesi mehatxuak egin dizkiotelako. Sare sozialak oso gogorrak dira bai, Batzuentzat, bereziki. Gehiegi usten dute, ez? Segu zertarako usten dute, eta ez? Segu zertarako ez dute usten. Zuk behar da ere izanen duzu alako episodiorik, ez? Bai, baditut, baina egia esan, etzait nire eta hitz egitea inbeste gustatzen. Nahiago izaten dut. Nahiko izaten dut, bai, nik uste dut merezi duela elkartasuna aitortzea, mehatxu horiek jaso dituztenei, eta ez bakarrik elkartasuna jasotzea, ematea, baizik eta baita ere adieraztea ezinbestekoa dela gauza horiek garbitzen saiatzea. Horregatik hori da helburua salaketarena. Gainera gaur, Joseba Asironentzat egun oso tristea da atzo, hiltzen bera nahi bat, Koldo Asiron, Euskararen alde saiatutakoa bere bizitza osoan, eta horrek ere aipamen bat merezi du, naiz eta beste gauza honetaz ari garen hizketan. Egia da, eskuin muturreko mugimenduak eta jendea oso aztoratuak eta dabiltzela azken aldi honetan. Twitterretan ikusten da hori, baita ere ikusten da beren komunikabideen doinu eta jarreretan, eta baita ere ikusten da beren eskakizunetan, ez da, eta orduan edozein gauza egiteko prest leudekela ematen du. Beraz, mehatxuak egiten dituztenean, lehendabizi egin behar dira, jasan, baina egia da, baita ere salaketak baduela zentzu bat, eta zentzu hori da azterketa egin dadin administrazioa bultzatzea, batez ere justiziako administrazioa. Eta bada ere oso funtzio garrantzitsuan ikusten beste denok ere ohartzea zer ari diren gertatzen, ez? Eta zer jendeak zer jasotzen dituen, eta egia da hori. Eta baita ere ikastea, hitz egitea merkea da askotan, merkeegia, ez? Eta tonua eta seriotasuna ere gurria ere esan daiteke, batzutan asmatzen dugula bestetan ez, baina baduela garrantzia zer, nola eta zergatik, eta hor giro osasuntsu bat sortzeko, ez bestela gaude, eta betikoa, ez, euskal honor nola zergatik, baino errespetu handiena, hitzari eta komunikabideari eta pertsonei batez ere. Bai. Eta Maxim Huerta berriro ere albiste izan da. Demokraziaren historiaren karguan gutxien iraunduen ministroa izan baita. 6 egun besterik ez hain zuzen. Egun batekin, jangoikoa bezala izango zen, 7 egun, ez? Nik uste dena kirolari lotu behar zaiola, Aurrekoan, erraten zuen ez, kultura eta kirol ministroa zela, kirola gorroto omen zuen, baina bera horren zuen. Kirol ministroa nahizenez, kirola egiten hasiko naiz, eta errekor bat, hautsi du, Nik uste, hori da gakoa. Ni txalo egitekotan nengoen, errekorrekin, baina moztu nahiz, pixkatik txalogarria zen, edo? 6 egun bakarrik. Baina gaur, Espainiako ekipoak beste errekor bat hautsi dezake. Eta da, aipatuko dut aldez aurretik txantxa txiki bat, eta da, behin Iruñeko poliziaz ari ginen ezkero, polizia municipalek greba egin zuten, eta Iruñan autoen ibilia, zirkulazioa, inoiz baino hobeki moldatu zen. Eta orain, gaur Espainiako ekipoak irabaziko balio Portugali, entrenadoreak zertarako balio duten, galdetu beharko genioke geure buruari. Hainbeste kobratuta ondoren. Gaina, badakizu iraultza hau Euskaldunek eragin dugula. Hor dago Lopetegi, hor dago Eroskin, erosketa egin zituen Madrilgo hori. Cifuentes. Cifuentes, ez? Cifuentes. Zein gehiago? Erregearen suia. Erregearen suia, Iñaki, Zuek irakurri guzue txistea, ez? Erreza da. Dena den, eta gaurko programa adiari barzate jarraitzen, espazio denboran badaukagu alako lapsos bat orduan, gure adina bezala entzulea jakin dezake gauze horretan, baina horrutzeko dugu misterioa. Denbora ez da existitzen. Hala ere, haunitzek, babestu dute Maxim Huerta, ez? Eta harrigarria da, azkenean zigortu zuten, ez? Eta, baina ordaindu du.
Noski, harrapatu dutelako, Kirolari dagokionez, Atletikek erabakitze eskubidearen aldarrikapenarekin bat egin du. Bueno, bilbotarrak esaten dute, elegante. jaiotzen direla nahi duten lekuan, eta orduan bebai erabakitzen dute bebai nahi dutena, ez? Bai, gaina nik uste dut erabakitzek eskubidea ez dut erranen Atletikek asmatu zuenik, Baina ez dut erranen Atletikek asmatu zuenik. Baina bere egin du, eta libreki erabakitzen du Atletikeko jokalaria nor izan daiteke. Euskal Herrian jaiotakoa, Euskal Herrira etorritakoa, Basauri 2 urte pasatutakoa, eta zu kritikatzen, Baina, bueno, hori erabakitzeko ahalmena da, Euskaldun izateko gogoa, ez? Egitzen du, bai? Baina nik defendatuko dut pixka bat erabakia. Eta defendatuko dut argumentu dialektiko batekin. Zein da Espainian demokraziaren kontra dagoen ekipoa? Ekipo guzia daude demokraziaren alde, ez da? Gero ez dute ezer egingo, edo ez dute ezer egin izanen, edo Frankoren garaian sortuak eta garatuak dira, baina demokraziaren alde daude. Real Madrid ez aldago demokraziaren alde. Eta hori horrela baldin bada, niri oso ongi iruditzen zait, ekipo hori eta guztiak erabaki eskubidearen alde egotea, erabaki eskubidea demokraziaren zati ezinbestekoa delako. Eta hori horrela esan behar da, zeren gertatu dena da, momentu honetan Atletikek hori egin duenean, seguru aski, lehenago ez baldin bazuen egin, orain komeni zitzaiolako, baina egin du. Eta nire ustez Realek ere egin behar zuen, eta Osasunak ojala egin izan balu, eta Alavesek eta beste guztiek. Baina hori egitea ez dago gaizki, delako demokraziaaren ezinbestekoa den zati baten alde egotea. Baina agian, zehaztu behar dela, Euskaldunen erabakitzeko orduan ja Real Madrid, orduan ja ez dena osoa jartzen, erabaki, ba. Zinemako albiste bat ere ekarri dizuet. Quentin Tarantinoren film berriko protagonistak Brad Pitt eta Leonardo DiCaprio izango dira. Zurrumurruek diote Brad Pitti baino lehen Oscar estangari eskaini ziola papera Tarantinok, baino honek ezezkoa eman omen zion. Hori da, esan zidaten, edo Tarantinoren pelikula, edo Sudurgorri. Ez nuen zalantzarik izan, inongo zalantzarik izan. Eta zein zen erabakia? Hau! Sudurgorri. Gainera, banekien horko protagonista izan da, gero entzun beharko nuela. Oso nekagarria da hori, egun guztia horrela gota oso nekagarria da. Azalekoa, Azalekoa, gero Juan Erroma, orduan esan, ni etxekoekin. Lasaiago pixka bat, da? Jende jatorra, jantzi. Erabakitzeko eskubidea, ez? Erabakitzeko eskubidea. Pena pixka bat Donostira hori zinemaldira ezin joatea, baina, joango nahi. Ba, igual Sudurgorri irekin dugu zara. Ba, igual emango digute. Inok ez daki, hori? Donosti, Tarantino italiarrekin, Tarantino... Tarantino pixka bat, odola dagoen lekuan gustatzen zaila da. Ni etxean, aparte joan da, azkenean alpe-alparri bertako produktua. Autoktonoa. Neri gaina beldur emate tipo horrek, Tarantino tarantularekin lotzen dut nik beti. Tarantulino. Eta bere pelikulek ez date, hola, konfiantza gehiagirik ematen, Eta armi arma lurra ematen dizute? Ez, baina, bueno, Tarantino bai. Tarantuli. Armi armak. Euriak espero dute ze bestelan. Baina hori ohartzen naiz pozik zaudetela, egin nuen aukeragatik. Quentin Tarantino esaten dut Brad Pitt eta Leonardo DiCaprio direla, ez dakizu entzako, Paul Newman eta Robert Redford izango baziren bezala, niretzat ez. Zer, hildakoak? Robert Redford ez dago hilda, Bueno, garaian garaiko. Zuek ikusten duzu hori ez? Nik ikusten dut gehiago Fernando Ambustegi eta Óscar Estanga balira bezala. Pajar ez da esteso, baina hola, ongi, Gu edo haiek edo? Gu ongi. Favorez. Dantzan ari zen FBI-ko agente batek tiro egin dio ustekabean gizon bati. Fernando, ez zinen bazu izango tiroa jaso zuena? Ba, ez, bertzena nintzen hemen, honen. Ni FBI-koen gandik urrun bazpada, Gutxienez, hola, konstienteki. Eta dantzan ere, ez pentsa, ni hola, ez dakiz dantza izanen zen, FBI-arena, baina
FBI-koak igual pentsatzen zuten Tarantinon pelikulan, zeudetenela, ez? Eta ni pentsatut DJ-a izango zela. Jarri ez dakizen kanta, eta nola Makarena da, ez du Makarena. Klasiko. DJ-en bullyinga nahi dut hemen, baditut nire traumak nire lanbidean hitzetan, eta... Hoi, Euskal Dantzekin ez da pasatzen. Ze nik Ezpata irudia dago, ikusi nuen, eta da, buelta bat ematen dugola, eta hoi, gu nahiko hola, ez? Bai, Euskaldunok gerritikora gutxi mugitzen gara dantzan. Aidea aldatzen gauzak, Gero eta gehiago, eta hori Bai. Hainka gogorutz eta berutz bentsat beti, Euskal Erronketan, eta lepotik hasi gara, vertebrak eta ari dira pixkat askatzen, eta gero gainera sexualitatea aipatu dugunez, etorkizunak ez dauka itxura txarra, baina badago... Bai, fisioterapeutentako, ez? Lan hau badute. Beti bada blokeoren bat, baino... Beti ere oso arriskugarria iduritzen zait, dantzaz ari ginenean seksualitatea ekartzera mai gainera, Nik uste dut hori begiratu beharko zenukela, Oskar. Ezinbesteko loturak izan dira. Patxi, zu jakingo duzu, nik naiz agarrauaren defensako plataforma ari naiz Nafarroa sortzen. Karo, azkenean dantza eta seksualitatea beti egon dira elkarrekin lotuta, eta gaur egun ere bada. Neurri horretan seksualitatea lotu egon da gauza guziekin, baita ere gogoetarekin, baita ere literaturarekin, janariarekin. Gogoetatik seksualitate gutxi etorria, eta dantzetatik agian gertutasun espazio bat emango nioke, eta gainera uste dute... Gogoetatik gutxi etorri dela, garai batean esaten zuten pensamentuarekin pekatu asko egin zitezkela. Gutxiago orduan. Horai pentsatu gabe egiten dire pekatuak, ez? Zenbat aliz gertatu ohi da bazkal ondoren sekulako logalea sartzea, baina etxetik kanpo egon eta ezin lokuluxka bat egitea. Orain bada konponbidea. Bilboko San Francisco auzoan siestodromoa ireki dute. Hau da, posible da bertara joan eta siesta bat botatzea eta ondoren dutxa bat hartzea 7,5 euroren truke. Arantza apuntatu ongi, ze badakitzu siesta zalea zarela. San Francisco bentsat danetarik dago, Hor auzoan, ez dakit egon zareten. Ni pasatu. Azken gogoa da siesta bat egiteko auzo horretan. Baina, apuntatuko dut, hor siesta botatzeko, Ze artea, da auzo bat oso bizia eta gero eta batez ere artea eta antzerkia eta gauzak gero eta gehiago daude eta oraindik asko faltatzaio, jende asko San Francisco ikusten du pixka bat gauza asko pasatzen diren bezala beti daude, kalean takari asko gertatzen diren gauza asko, baina... Ni ez nahi joan. Siestodromora. Joan nintzen, baina, Bilboraino gan eta torri siesta bat iteko, pentsa, azortziko peajea. Denbora pila bat, bidean ez banez lokartzen. Eta gainera 7 euro ordaindu behar. 7 erdi, gehi 10 peajea da 10 ez dakitzen bat. Igual gareztiegia, ez? Bai, nik Iruñan edo inen dut, ez dakit. Geltokin edo. Geltokin? Bat ireki? Siestodromiko izango zen Iruñakoa. San Ferminetan, igual? Pixka bat baztertu autoarekin eta kuluxka bat bota eta kitxo. Bizitza guztiko siestodromoa. Hori da. Txinoak asko botatzen dute siestak, ez? Autobusen eta doazenean eta, txinatarrak, ez? Segiduan lo hartzen dute, ez? Eta hemen jendeak autobusetan da lo egiten du, nik ikusi izan ditut. Bai, esate baterako autobus ezaguna baldin bada eta lasai baldin bazoaz eta nik ikusi izan du jende asko elotan. Da bazkal ondoren, nire aita zenak esaten zuen, berak nahiago zuela, 5 minutuko siesta bazkal ondoren, ordu bat lo gehiago gauean baino. Alegia, behar zuela siesta pixka bat. Nik ere gustokoa dut, batzuetan aldudanean kuliska bat egitea. Baina egia da baita ere, ez naiz zigarro erretzailea izan inoiz. Baina gustatzen zitzaidan, ez ohiko bazkariaren ondoren, alegia etxetik kanpora egiten den bazkaria edo ez denean eguneroko bazkaria, puro bat erretzea, gustatzen zitzaidan, besteak beste, horrek kentzen zidalako siesta egiteko edozein gogo, bai. Eta orain berriz, puroa nahi duzunean, ez dizute saltzen, ez baldin baduzu eramaten ez dago inon, eta eramatea niri ahaztu egiten zait gehienetan. Baina, nuen ohitura hori. Aurten,
orain dela denbora gutxi erren nuen, ezoiko bazkari baten ondoren puro, baina gero pentsatzen aritu nintzen da esan nuen, hau da, aurten bigarrena. Beraz, hori ere, ohitura hori ere galdu dut. Laster purodromoa jarri. Danakan. Eta asteko irudiari dagokionez, aste honetan bolo-bolo ibili den polemika izugarria sortu duen gai bat aukeratu dut. Aquarius ontziarena hain zuzen. Ikaragarria, ez? Bai. Bertze behin ere, ez? Eta ontakoan, behar bada, gehiago atera da edo atera dute, ez? Hor ere, ez dakit. Igual komeni zen edo nor daki, ez? Azkenean, Davide handiek eta nahi duten egiten dute. Edo Italia. Hau egunero, astero pasatzen da, ez? Zoritxarrez. Bai. Zelan egon behar dira, horren beste arriskutan epintzeko beraien burua, ez da? Bai, zalantzarik gabe, nahiago dute itsasoko arriskua lurreko daukaten egoera, baina hori ikaragarria da, eta gero Europaren jarrera. Nola esan daiteke Europak ezin zituela hartu Siriako 5 edo 6 milioi persona. Hartu zitzakeen, dudarik gabe. Eta hartu behar zituen gainera. Nola esan daiteke ezin dituela hartu Arabiako, esan badut ere, Afrikako 5 edo 6 milioi persona. Hartu beharko lituzke. Eta gainera, begiratuko balitz soilik arazo ekonomiko bezala, sozial bezala begiratuko balitz edo humanitario bezala begiratuko balitz, askoz ere gehiago baina, soilik arazo ekonomiko bezala, horrek izugarri garatuko luke Afrika. Zergatik, onera Europara etortzen diren hango biztanleak hemengo bizimodua ikasi eta gero gai dira han egiteko hemen ikasi dutena. Esate baterako, atzoi irakurtzen nuen, marrubiekin, freson edo fresoiekin gertatzen dena da. Ekarri zituzten marrokiarrak Huelbara fresonak biltzeko. Orain hasi dira Marruekosen egiten. Irakutsi arrantzan, ez? Marruekos arabieraz esaten da Mogreb. Eta biba Marruekos esaten da arabieraz Aixe Mogreb. Eta tamaritzez... Euskeraz ematen du pixka bat, ez da? Aixe. Aixez eta... Ondarrutarrez gehiago. Aixe Mogreb. Eta nik hori badakizu zergatik ikasi nuen. Melilla. Ez, ikasi nuen, Melillara joan behar nuenean, bada espada ere, haien eskuetan erori ezkero ere, nik Aixe Mogreb. Aupa Marruekos. Ari nintzen pentsatzen denaren arazoaren beste konponbide bat izan zitekela Afrikarrak Europarra ekarri bai, baina Europar batzuk Afrikan ere denboraldi bat eduki, haiekin bizitzen eta gero ona eta gauza batzuk ere... Gainera, Afrikan eragin eta edo egin arazi hemen Afrikakoek egiten dutena. Horre, nik uste partekatzea hundiak egin behar direla hemengo arazoa. Guk ez ditugunak nahi arabialtzea ere ez dakit, Agian nahi ditugunak edo... Baina, aixe bilatuko genituzke, sistema bankarioa, nor bilatuko genituzke 2000. Apuntatzen joango gara, ideia guztiak. Bueno, lagun Sudurgorriok hauxe izan da gaurkoz prestatu deten guztia. Ongi izan eta hurrengoan gehiagorekin itzuliko naiz. Bueno, agur Amaia. Agur Amaia. Egin dugu alduguna eta gero hortikan aurrea. Ze horren beste gaikin, baina bueno, horren guazen satiraren txokora, eta guazen ikustea, bi irudi satirikoak, hor daukagu, lehengoa. Eta zuek zaudete bankuan edo baloiarekin? Ni baloia nahi. Hori, zein zarazu? Zein zarazu? Erantzun ezazu. Mugikorrarekin, jolastu nahi duzuna. Hori bai, beti gertatzen den gauza bada, ez da? Bai, gero eta gehiago, ez? Bai, gaur egun batez ere, bigarrena, bueno, bigarrena ja da, lehen egon garen gaiari buruz, Agian ari dira zerbait ikasten, nola da misionero nola zen? Igual horreko du Kama Sutra. Hau da Arianari. Hau ere da bizia, hau da Arianari, bizia hori ere bada. Badena bada. Bai, badena dena da, hor mugikorrekin eta nik ez dakit, Hor dantzan dabiltzen, bez? Dantzan daude. Dantzan ez da. Agian apuro bat, azken orduko lanen bat beti izaten da, berrekoa edo WhatsAppa edo barkatu edo. Bai, irudi,
Ba, guazen orain, esaldi satirikoekin. Lehenengoa hemen daukaguna da, Urdangarin independentista eginda eta Belgikara ihes egin du kartzela ekiditeko. Azteko Suizara iges egin du. Suizara? Suizara. Belgikara ez? Ez da Belgikara joan, baizikan Suizara. Horregatik da satirikoa. Eta kartzelara ekiditeko ez du horrelakoen beharrik. Baina Suizan badaude beste Kataluniatik joandako batzuk ere. Eta Suiza gainera oso argi du leporatzen dizkieten delituak delitu politikoak direla, eta beraz ez ditu dela aintzat hartuko. Bukatu du dagoeneko estradizioa Suizak beste batzuentzat, baina Urdangarinen kasuan ez da politikoa. Hau zerra iristen zaizuen. Agatha Ruiz de la Pradak Urdangarinen kartzelako trajea diseinatu du. Zer gutxiago. Ben kartzelera bai, baina hori gainera ziurraski modulo berezietara eramango dituzte. Desberdin. Agathak ez zituen beti erabiltzen kolore askotako diseinuak. Bai, umentzako batez ere, asko. Nik uste dut beti Urdangarinek kolore bakarreko trajeak erabiltzen dituela. Orduan ez dakit oso horregatik, igual txoka asko. Kartzela berria, bizitza berria. Hori, bizitza berria. Eta hemen daukagu bestea, Sergio Ramosek dimisioa aurkeztu du, berak ere Real Madridekin kontratua duelako. Oso esaldi polita, bai. Polita, ez da? Bai. Hor, azpi-azpian joku ekonomiko bat egondu da, futbolak duen oinarri ekonomiko horretan oinarritua, eta jakina esate baterako Florentino Pérez bera zergatik dago Real Madrideko presidente bezala izan da momentu honetan Espainian dagoen enpresarik handienetako burua. Enpresarekin duen zerikusiaren gatik eta loturaren futbola, gatik. dirua, politika. Gaurko egunean gertatu diren gauz horiek guztiak ere badute lotura hori, nahiz eta askotan ez den agerikoa izaten, ez den zuzena izaten da halako bihurria. Horrekin, ni bakarrik gauza bat, ez naiz Agatha Ruiz de la Pradaren defendatzailea, ez bera, bere lana behar bada baina. Pedro J. Ramírezen ere ez. Agatha Ruiz gehiago behar dire futbolean, koloreak gehiago sentitu behar dira. Koloreak. Baina koloreak ez dituzu aldatu futbolean, pentsazazu Osasunako bat zuriz jazten dela Real Madriden kontrari denean, eta balona pasatuko liokete. Hamlitz daude. Ona. Eta hau, Mansi Huertaren errenta aitorpenak 2018ko planeta saria irabazi du. Hor badago genero oso bat, ez? Errenta aitorpenetan badago hori genero fantastikoan sartzen den genero bat. Eta behar bada planeta horrekin lotu dago, bai ez? Moldatu du bere planeta. Bere planeta egin du, ez? Bueno, eta orain guazen aldizkari satiriko bikin, El Jueveseko azal bi, lehenengo hemen daukagu, ikusten duzu hemen, Urdangarin eta erregea, Felipe. Koñatu, Gaizoa. Kamaradak ematen dute. Nik konten gusten dut, Felipe, Bai besteak, besteak ere aurpegi irripartsua dauka, baina... Txiripa pixka bat beba, ez da? Ez? Trajea neurrikoa. Neurrikoa, hori da. Klasikoa, Eta hau bigarrena, Jaio zen lutsa. Hor, egon dira. 78ko ikasleak, Ikasleak. Bai, eta nik uste gu... 78ko ez, 78koa. Hobeto hori, bai, 78koa. Zoritxarrez, ni 78an ere ikaslean nintzen, eta orain jaioa naiz. Nik uste hau lutsa, orain dikainera, borrokan orain. Hau niz dugula ikasteko, beraien handik, ez? Taperrak egiteko alfondigekin. 78an behin, esan dudan dengo kontu horien aritik, Erroman nengoen batean esaminak egitera joan da, eta izan duzen manifestaldi haundi bat. Eta manifestaldi hori izan duzen bi arrazoirengatik bat, Burgosko juizioan epaitu behar zituztenen alde, eta gero hasten zelako 78ko gora bere hori guzia, 79 izango zen, ez 8. Eta gogoan dut, gaztedi multzo haundi bat, Akli izenarekin, ziren demokrata kristauen gazteak, izugarrizko pila etorri ziren,
eta hori guzia ziren orduko etorkizuna ziren demokrazia kristiaren gazteak. Ez da inor galditzen, demokrazia kristianarik ez da galditzen. Ba, denpora amaitu zaigu, zuri entzuten, eskerrik asko Patxi gurekin egoteagatik. Eta plazerra izan da. Eskerrik asko Oskar, eskerrik asko Fernando, eta eskerrik asko Arantza. Eta bueno, eskerrik asko zuei ere bai, beti gurekin egoteagatik. Eta eskerrik asko Amai. Eta eskerrik asko danoi, gurekin egoteagatik, eta espero dugu ondo egon zaretela, eta ondo pasatu duzuela, eta hurrengora arte. Aio!